gero bautizorako askia. Eta hori Jesusen kuadrua ondixea da. Buruan nire. San Juan, es Jesús, San Juan. Arek ama berginepe bere historia da, kabina. Bueno, baita baina igual da. Da gero zera. Nik irakurritza hor liburuetan. San Anton. Horremoten da ben liburutxuet. Andare, Sagrada Isuan gainean ama berginea. Da gero apur bat onutzatxu hau San Anton. Da ere dakar luma bat. Eta Felizan parrokua. Arek eixitxuan zer guztiak. Nune joan beizte ginean ez. Eta ja nausi xain da, etor izan, abe. Asitxaingo elixiak, Andramariri Virginia moduan, santua ere berez, San Anton, eneruan ospatzen dana ere, bezugo San Monton, eta horrek ipoio ni beti entzun ditxuraz, eta beti egonda asitxainen, patroi horrekin, jai potentia, romerixia, eneruan, baina bizperan ere. Zeian amaseixan, da gero amazazpi San Anton horretan, beti denik eitzen zan lehen jai oso gogorra. Gero, supostatzen dut gerratian bertan bera gelditu zala, baina gu berreskuratu gendun hori Felix Bergararen ekimenez esker. Gu izan ginen generazio gazte bat, porque hasierakoak lehenengo antolatzaileak asitxaingoko Jose Txosana, Txopenekuak, Loixola Bazarrikuak, gure aitza da ama eta hor auzotarrak arek mantentzen zeden iraileko jai batzorde hori, agostuan jente asko auzuan egozenak kanpotar euren herrixetara da joaten zian, gehienak peninsulako etorkina zian, kastellanuak, gailekuak, joaten zian euren herrixetara, eta auzotar zianez, gero, erabaki izan, antola izan, irailan eskaintzi eberi be, asitxaingo jaixak. Eta oso potentiak izaten zian. Txopenekua, Dolores, da bestia... Zerora, zelo zatzazu, hori izan. Da bestia zelan zan matar. Sole. Sole. Zerora, Elixiako garbiketak eta lagundu, kandelak, ipinitza horrek. Eibartik Elgetarako bide zaharraren ondoan dago Salvatore, eta areta baserrikoena da. Lehenengo aipamena 1802koa da. Abuztuaren 6an ospatzen da Salvatore eguna. San Salvador, gu beti ezagutu du umetatikan. Gu zereti Soraluzetikan, erromerixi otezan hemen Salvador egunian. Baina Salvador egunian zela gentiela nahi txezabeen, domekan celebratzezan beti. Domekan erromerixi otezan. Bueno, 15 urtekin hasi ginen gu hona etortzen. 15 urtekin. Da gero, atzera plazentziara. Da, oso mesa politxe otezan, horra ze atzeran dana beteta. Hau karmelitetrana da. Karmelitak ezertu zeben hau. Baina, oin uste dut aretan adala. Salvador egunian, bertako hemen kinerra bailekoak, mendikuak, elgetakoak etortzezian repetizioan. Hemen egotezan mostradora ipinitza, haintzinako moruan zaragisa, ardogua zerbitzeko, da gero jate memote zeben. Osea, celebrazioa urtien oso ona izetezan, amiente ona gainera. Soño joliak, egotezian, bergeretxe, zerakin soño txikisekin, Eugenio, gero Baskaran, gero bersolarisak, aizkol jokuak, dantzapremisuetan jentean usisiak egitezaben, baina ikusgarri, premisuak eta baina onak egotezian, orduko zarzoirako, pentsezu noizkoan nabilen esaten, Zaragisa jasotze zeben irisekin da. Zela zenari, zuk ikusitza. Bai. Kuadro bada San Salvador. Hau oso ondo jantzitxe hote zan.
Lehenengo milurtekoaren amaieran, kristautasun